Bihotzeko gaixotasunen ondorioz, urtean 17 milioi pertsona hiltzen dira munduan, 120.000 Espainian, 4.500 Euskal Autonomia Erkidegoan. 10 urteratik 7 edo 8 izan litekez bihotzeko arazoaren baten ondorioz. Edo infartoa edo arritmia dela. Apurka hilkortasun tasa berantz doa, baina arrisku faktoreak gorantz. La hipertensión. Herritarren 40% hipertentsioa du, 40% kolesterola eta erretzaileko pura gorantz doa. Gaixotasun hauek prebenitzeko lehenengo aholkua tarteka medikuaren gana joatea. Estas cosas, si las coges a tiempo, vas a evitar complicaciones futuras. Bigarren aholkua osasuntsu jatea gozaritik hasita. La fruta mejor que es la pera. Ayuda a regular los niveles de colesterol. Galletas de muesli, un brownie sin azúcar y los únicos huevos que no tienen colesterol, que son los huevos de codorniz. Bihotzeko gaixotasunei aurrea hartzeko beste gomendioetako bat da kirola egitea. Hala ere, Espainiako Bihotzaren Fundazioaren arabera, helduen 140%ik ez du inolako ariketa fisikorik egiten. Egokiena da egunero ordu erdiz kirola egitea. Izan ere edonori gerta dakiokeen gaitza da. He tenido un infarto bastante grave. ¿Y qué recomienda a la gente? Pues que se cuide. Geure esku dago hori eta herritarra kontzientziatzeko igandera arte bihotzaren astea egingo dute Bilbon.